Primeran B2, 112, oroimen motak. Burmuinean nola gordetzen dira oroitzapenak? Garunaren zati bat, hipokampoa izenekoa, gure ikasteko gaitasunarekin estuki lotua dago. Niri falta zaidan zatia izango da. Ez da horren besterako izango. Ara, ez dakit kazetariek, baina Londreseko taksilariek oso garatua dute hipokampoa. Ezinbestekoa da informazioak kodetzeko, gogoan gordetzeko. Garunaren zati batek horrenbesteko garrantzia izango zuenik ere? Horren berri nola izan zen, esango dizut. 1953an, Estatu Batuetako gaixo bati hipokampoa erauzi zioten epilepsia sendatzeko. Eta geroztik etzen gai izan informazio berria gordetzeko. Baina bai lehendik zeukana berreskuratzeko edo gogora ekartzeko. Oroitzapen gozoak izango altzituen gordeta. Tira, oso labur eta azaletik azaldu dut. Sehetasunetan sartuz gero, esan dezakegu oroimen mota batzuk, beste batzuk baino hobeto gorde zituela. Oroimen motak aipatu dituzu. Izan ere, oroimena ez da bat eta bakarra, ez da? Ez, hainbat oroimen mota bere iztenira. Alde batetik prozesuen oroimena, oroimen implizitua daukagu. Informazio hori berreskuratzeko ez dugu kontzientziarik behar. Adibide baten bidez, argiago ikusiko duzu. Gidatzean erabiltzen den oroimen mota da, bizikleta zibiltzeko baliatzen duguna. Egia? Pentsatu gabe egiten ditugu gauza horiek. Eta pentsatzen jarriz gero zaude ziur okerrago egingo dituzula. Horixe, bai. Beste bat oroimen semantikoa da. Munduaren ezagutza dago oroimen semantikoan. Munduaren ezagutza? Begira, adibidez, aulki hitza entzun eta guztiok pentsatzen dugu kontzeptu batean, aulki baten prototipoan, hizkuntzari lotutako irudigapen bat berreskuratzen dugu. Hori ere memoriaren kontua da beraz. Eta gertaerak gogoratzeko zein memoria erabiltzen dugu? Oroimen episodikoak laguntzen digu horretan. Epe laburrekoa eta luzekoa da, oroimen hau. Autobiografikoa izaten da askotan. Bizi izan dugun gertakizun bat berreskuratzen dugu. Esango nuke batzuek oroitu baino gehiago asmatu egiten dutela. Hori guztiok egiten dugu kontziente ez bagara ere. Oroimena aldakorra da, izaeraz da berreraikitzailea. Gomuta bat datorkigun bakoitzean, informazioa gehitzen dugu, aldatu egiten dugu. Oroitzapenak apaindu egiten ditugu, hutsuneak betetzen ditugu. Oinarri bat mantentzen da, baina etengabe ari gara moldatzen.